Juanchu, frioleri fosfa, sisoleri samene, ainolari Juanchu Trebo. Atzetik. Eta atzetik zozen entzun izenda, ez dakiz izenda. Baina, bueno, mentxe gauz gure lehiaketan, asteroko lehiaketan, astero, guk Laixingerren aurpegi ezagun bat ipinen dugu kantuen, eta zuen erronka zizen da, zuek entzulion erronka, zein dan, kantuen da bien hori, asmatzie, zein dan arpegi anonimo hori ezagutzie. Beti ezagun bat ipinen dugu horretan, batzutan ezagun egu beste batzuetan baino, baina lan iziten da, eta, bueno, zuek saliok beti hartu zuen parte, bai gure WhatsAppien, 654-0 telefono zemak izen. Parriro esan igual? 654-0 lau. Eskerrak, akompañamiento. Eskerrak, no, rondo dagoela hemen. Ez que arrotu inaz, eta buruz esan biot, baina esen da zakortan, realidad hori da. Bueno. Baina horrez gain, badakizue, YouTubeen igoten dugu zen kanalien bertan zuen iruzkinak itxialdo zuzela, zuen erantzunek, bestela laixierriatia.wordpress.comen, Instagramen, Facebooken, eta baite Twitterren, txiolaria hor gogor bilinago gure TikTokien, txiolaria TikTokien gogor bilinago. Danien, guruzun nien erantzune bota eta parte hartu gure leheketan honetan. Alduzu irabazi sari potolo bat. Hori da, sustatu nahi duguna da zuen parte hartzie, eta, bueno, WhatsApp ez asko animetan zari, gehienok WhatsApp ez, esan bigune, baina... Eta Instagram bai, baina... Ez dakit ez, azken aldezen lotzati gerten dugu gure salik, ez? Lehen audizo asko bialtzen dugu zen, eta gero eta gitxia, bai. Zuen abotzak entzune dugu, zuen parte hartzie sustatu nahi dugu, mesedez, anima, lehen polotia bezan, baina, bueno. Lehen eske ukiginune, bai. Lehen politia bezan, hori bai, timpanu preparatu ekin bizien, desafinea esan nahiko oiku, Baina, bueno, aste honetan eukin jogu, gure erronka hor martxan, bat pasan hastien luzetuan bere erronkie, kantuen ipinik genduen, bere maskara eta guzti, ez dakikun ordan bera, eta honen esengo da, bere audizio entzutie, rekortako zein izen zan bera. Kantu sakon eta lasai honen itzalean. Nioz, 4 minutu eta erdi. Egunen baten hasiko da. Osorik ez dugu entzumo, Osorik ez da. Neko luzetu da ya. Ya lo ves, que no hay dos sin tres, que la vida va y viene, que no se detiene y qué sé yo. Hey. Pero miénteme aunque sea y dime que algo queda entre nosotros dos, que en tu habitación nunca sale el sol. Kanta romantikoa. Onartu biot, pasan azteko saio iso osorik entzun ala, baina buena mela entzun, aposta. Si quieres a perder a ningún destino, sin ningún porqué. ¿Quién Ya lo sé, que corazón que no ve, corazón que no siente. Zer gehiago jarra mezoa bentsu hortan. ¿No será Miguel Bosé? Es Alejandro Sanz. Pero sabes que en lo más profundo de mi alma sigue aquel dolor. Hau kantetan de buena ez dut uste danek Alejandro Sanz. Hau ez. Y de lo bello que eta ointzartu dena bez. Bueno, para que me curas. 3 minutu terdi eguz, entzuli egia. Bueno, ya katxoga, aurrera. Joder, hoy justo estrebillan. Sus emociones, ¿quién me va a pedir que nunca la abandone? ¿Quién me tapará esta noche si hace frío? ¿Quién me va a curar el corazón partido? Bueno, esango nire neiko edala. Ahí está. Ze, tarte honetan, gure konbidatuek kanta biharreko tarte izan da, ez guk, antza hemen gupe kanta gure izan dugu, bate behintzat. Eta hoi zen da, aste honetarako erronka, esan mirar da, bueno, parte hartze hona egon dala, eta hori dana, jente asko euren aukera bieldu egizela. Desentetxo. Asmatzaile asko, eta utxegite gitxi. Bai. Eska, aukera honak emoten dugu da. Eta, bueno, gora ipatzeko, pasan hastien nien itzen egon, ni lanien egon itzen, zuen animo eta mozuek jasona bezan, nire lantoki horretatik. Politxe izan zen, Entzun ben zinuen, ez da? Bai, entzun ben, azken ezin izin ben, zeia, gizu, lanpostu garbitu, denpori egaldu, eta fitxetako ordu horretan, bueno, naben entzun. Baina, entzun ben izan zen, neiko urruneko saditu bat egon zala, Bai, itziarreko bat egon zan. Itziarreko itziar. Bai, itziartarri itziar, bera izan zan irabazlie, bera inotzeko un bideo deize, antza itziar. Bideo deize, telefono deize. Asusta bengo esan besteran da. Bai, asusta dut egon zan neiko txo, baina uno. Audio deize.
Uste zue paino gehiago barritu zela bera, ez? Bai, Itziartik bai, entzule bat, baina zuepe. Ezagun espero berak eta gupez, baina bueno. Baina eskertu gino bera parte hartzie eta batez be parte hartu abena gauditxo bitartez. Eskertzen dugu zuen ahotsak bertan entzutie gure irratien, zuen berotasune igertie. Eta uste dut anima bidala barrido, bieldo audizuek, bieldo bilurri pare. Boleto doble egingo zuez ganera. Bueno, jakin egero oier hemenengo dala, oier, barrido ez bialdu, baina bialdu. Hori, eta jakinen mozue... Nik bialdukot, eskatzen moztezu bialdukot. Jakin bali zeinan. Eta, bueno, sosketarako gunie bada, baina unie beldu da. Eta hor... Eta, bueno, gaur gure lagun X honek. Atarako da, ezta? Neuk. Claro, mano inocente. Txoin. Vale. Bai. Eskue bakarrik ikusiko da, arpeiz ez? Arpeiz eskue bakarrik, hori da. Eskue bakarrik. Eta bueno, zuzenien, hemen sosketarako unien du da. Zelako esku polite baina. Gure tamborrera eskue sartzera doie, gure tamborri itzela da. Ene bada jango ikue. Hor ikusten die, 111 papeleta. Ni baina inusentiarik ez dakit hauen. 111 papeleta. Eta, bueno, esan hor igual kamarara bieldu. Itxan, reoble ipiniko. Eta gure... Aste hontako irabazlie da. Tamborrak. Eneko Munitxa! Eneko Munitxa! Aupa, Gure Eneko! Deitu miko jako Eneko Munitxari, ez? Eneko Munitxa, eta telefonue badeko? Ez dakit, bai, eukin miko. Ukingo. Bitartien egin miku... Bai, denbora bizkatein. Bueno, gogoratuko dugu igual. Bai. Itxan, ez dugu gogoratu ondino, ez? Venga, bai, hori da. Sari potolo ezin izango dan, ez? Ia maieran... Eta nok eskenite eta... Rikal, venga, ia maierak gaur ez da izango edo. Baina urrengo aztien. Baina urrengo aztien. Baina, sosketa urrengo aztien ingo da. Sosketa nagusia datorren aztien ingo da. Zetan nabi. Eta, bueno, gure opariz ezin izango da, biziok eskain diteko Sagardau botillas betriko kutxa! Epa! A ver, eta bizio noren lagun... A ver... Ia, Rekal. Rekal, ez dizure lagune biziokuek? Baina ja programetan beta guzti eta ez dugu, bain. Ze ba? Bueno. Ez ba, aldozuin berba, Baina bakarrik guk esaten botzugu berba iteko. Bueno, bizio gu ezer. Zer, nortzu die... Explika ba, purtxo. Bueno, lasai, urrengo bastien hemen eukingo zuzenien elkarrizkete haitien eta bertan ezagutuko dugu, así que lasai. Baina zer die edo, zeiten dabe, biziokuek? Sagardu, Eta ya está? Hori bakarrik? ETC. Ipizta hau, Sagardoa, ETC. Ez da be Sagarda horik egin, Sagardoz beteriko botia kutsak baizik. Txon, deixe. Epa, a ver, kure irabazlia, norretzin da? Munitxa. Eneko Munitxa. Joder, macho. Anik emio berba? Eneko Munitxa. Irabazlia. Asi ez, zure txanda. Vale. Tekniko moden jai hartu duzu. Jesus Maria. Eneko! Yes. Hola, ¿qué tal? Hola, ¿se moduz? Onda, Eneko? Joder. ¿Qué tal, Eneko? ¿Qué tal estás? Bueno, beste aukera bat, ezta? Bigarren azken saiakera batengu. Ez, bigarren azken saiakera batengu. Eta espada hartzen... Urrengoko bat. Urrengokora, pasako gara. Venga, deitzen dau? Deitzen dako. Deitzen da, Bil. Ia da. Deitzen dirau. Hola, ¿qué tal? Haupa, Eneko. Eneko, ze moduz zaude, Bai, zorizionak musiketik. Hau... Eupa handi bet. Musikiko da? Ez. Musiketik, Munitxa abainak musikez. abainak izan. Abainatarra. Seguro. Zorizionak. Edo zer. San Blasak zer? Bestela beste papeleta da. Bai. Hola, ¿qué tal? Beste papeleta. Ia, urrengo. Bueno, Neko. Eneko, Bueno. Artu bida, bielda. Claro. Claro. Eneko. Boleto bikoitza irabazteko bai. Usto eta mataute. Hobeto. Dano nonerako, asier. Ez eitxezu esan. Vale, se bez. Venga, Jon, grabo, me sabes arriba. Bueno, eta hau da gure sosketa nagusia. Venga, Bai, Eneko kirabazi hau ere, baina bueno, Eneko ez duzku telefono hartu, así que bigarren irabazle bate ataraku. Bigarrena ez, gure irabazlea. Gure irabazlea, da. Geurko egunien. Hori, redoble. Estrella, parentesi hartien, Izarra. Barriro ez. Buklin ipingiako. Venga, Izarrako Berritxuko Izarra. Izarra deitu eta Izarrako dela esan. Bueno, ya entzun... Venga, va, etxon. A ver, Izarra. Está entzuten. Gure irabazlea. Pentsako dau, norte dau. Deke da biena. Bueno, a ver. Espero. A ver se la ando en dice, claro. Bai,
Arrastion! Aupa Izarra! Kaixo Izarra! Kaixo, bakizu nor nazen? Bai, laixia. Badakizu, Hau entzuten ibili da, igual, hau entzuten ibili da. Nik Izarra, galdera bat bota gurutxut Izarra. A ber, galdera bat bota gurutxut. Uda inatxuz, kutxak guztain inatxuz, zuri? Kutxak. Kutxak gustatzen jatzu. Ez ondo entzuten, Kutxak gustatzen jatzu. Zuri kutxak gustatzen jatzu, Izarra. Kutxak. Ba, bai. Eta, bai. Bueno, bai, hasta. Segun barrin zer dauen. Segun barrin zer dauen. Hori. Kutxa bat, beteta, sagarda botillas. Bizio, eskein Ortun bai. Boleto doble, Ignacio. Boleto doble. Soluzionak. Sari nagusineko sosketarako. Ba, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Izarra, parte hartzearen. Numori pintzen. Zer? Segi hola, numori pintzen. Hori. Eta zu, segidu, gu entzuten eta guri mezuek bidaltzen eta parte hartzen be bai. Oso ondo. Eskerrik asko. Nungo esan azuba. Nungo esaten da bamendik. Nungo esaren. Berritxuarra. Berritxukoa. Epa, altzalein lagune izango. Altzalein lagune, igual. Altzaleik parte hartu izan dago, hemen, Kuadriako. Jo, Zuek edeko zuen montaute. Bitu, isoretarra baino parte hartze gehiago ukiten dabe berritxuarrak, Ia, abilegagu. Toten proporción irabaz legiago, zela. Bai. Altzaleik hartu aben. Berritxuta ondarru. Bitu, altzaleik pelukerixen hartu aben. Oste golerik, kabroiek. Badeko, ez da ukingo. Gitxi baina. Ipini, are galdu gitxin jau, ni baino gitxi hau. Osa, ni baino gitxi galdu dau. Da Izarra, zui, zagardu guztia atzu orduen, ez da? Bai, larrei. Muy bien, baia surti edekozun, eta... Taurrengo arte. Hori? A ver. Boleto doble. Hori da. Ia toketan baiatzun Izarra. Hori da. Ia toketan baiatzun, bale? Eskerrik asko. Bale, zuri. Uno segi. Izarra, agur. Ondo bili. Agur. Bai, Zagarra berritxutik. Berritxutik. Zagarra hueri, Bai, segura baietz. A ver. Zagarra hueri. Baina, bueno. Zagarra ondo larri daban berritxuteta. Bai. Da hemen zagarra ondo que baina berritxu EPM magauz bai, así que... Bai, amaitu esinek. Barritxuek asko. Lar. Bueno, epinegu, Bai, asmatu hau eta. Epinegu, baina, bueno. Bai, eta gure boleto dobli banatu dugu. Baina, bezla diskutu ebe, badeku, berape, aipatuko nordan, bera. Ez que, banatu guzari eta ez dugu zen nordan. Hostia. Eta, bueno, Izarrak asmatu dau, Jakin jaizuen, Izarrak asmatu. Bueno, oin, esango Izarran telefono eta zuek deitu eta pregunta hori andarizena. Erantzun Historiako, laixi erratiko, saiore, desastre. Venga, técnico. Hemon erantzune, bai. Agur. Ninaz Corazón Partido izeneko temazo horri ahotsa jarri hotza Iker Mauregi. Uste dute argi utzi doala segaitik ez nazen nire taldeko abeslarize. Batzuk asmatu zuen bai, hori, hobetik grau nebala abestize, eta hori beste barik. Eskerrik asko niri deitziarren eta protagonismo hori emotiarren. Eta hori. Esan Alejandro Sanz? Entzun zaitu denetan oso guztera entzun zaitu Alejandro. Oso lan politien zabizera eta haupa zuek, haupa laixierri rati eta haupa Zuiker, haupa Magu, haupa Kilker. Kilker Marugeri. Azier egon da, erantzuten zuzenien berotan egon azango duen, ez? Tartetan aprobetxetan, tak. Ez que ia Izarrakin hartu odia. Ez que gure ekiz jauna ez da Iker Maguregi. ¡Hombre, Iker! ¡Se moduz! Tu corazón partido. ¡Epa! Baina gure laixingarrak bialdozku audizioa beste nogetik eta audizio erantzuten ogotipe bai, Haume otata ondak aurrai, Jo, ondo bitxea zuiker. Itzela agie. Oporretan emoten da. Itzela agie, tío. Hau, bitxi. Bueno, bera izin da ez, gure abesla diskutu, Iker Maguregi. Asmatu dau berritxuko... Izarrak. Itziar juna esaten, baina Izarra izin da. Itziarko estrellak. Eta bueno, jarraitu digun, ez da?
Ez bakatu, berritzuko izarrak. Zuk uste zu normala dara lako persona bat. Bueno, gitxi gratzinako gure laixia hartzen amaseigarren, bigarren temporada. Amasei eta ize amazazpigarren. Zelako polboroi, Zagorko programa. Espagia gaitezan zenik bizer basatzen martxa hori eiki gure. Eta etxera jumio loiten bizer fresko joteko, jode. Ba, amaitzeko hander, bakigu, laixin gerreztala bertan amaitu, ia mairako sosketi hor dau, bizio eskeniteko sagarda botiaz beteriko kutsi hor dau. Hori da, baina, oingoen be, abeslari badeko. Sosketi hor dau, eta azkenengo oportunidadie eta abeslari bastante sagardo kutsa horren bile. Entzuko, a ber. Bai. There ain't no gold. It is a river that I've been washing my hands in forever. Wow. I know there is hope in these waters, but I can't bring myself to swim when I am drowning in this silence. Baby, let me go easy on me, baby. I was still a child. Didn't get the chance to feel the world around me. I had no time to choose what I chose to do. So go easy on me. Berritzuko izarrak zelako ondo kantan da ben, ez da, Ostia, nik esango pista bat. Oier ez da. Nienas, benetan, nienas. Magu bez. Hemengo inor ez da. Inor ez da gain inglesonik. Ez da? Nik ez, nik lente jaskon baino ez dakit. Lente jaskon. Izen alda, laixingarren abeslaririk... Internacionalena. Ba, ez da. Bueno, internacionalena. Bueno, zuako abeslari japen, neiko dizu desenti betu, Bai, gize da. Uste, bizien artien pike erra. Eta txurruk bebai oso ondo kantaben, Ixirik bai. Mesedes, txurru, puto amo. Txurru, maiabiko txurruk. Horren naudi joa jarri zainoen. Joder. Claro, una entzun. Kanta oskun. XX jauna. Parkatu, baina lehen egon hasi guztien justo Baskalosti NTV. Justo. ETV. Bebai kantaben. Justo, bebai. NTV bin zuzenien petita agertu zeneko programiaz. Ez dakit pasalo ez dakit landan. Sí, Euskadi directo. Más calor. Más calor. Zuen aldagon hori tipo telebizio. Bueno, zuen laguna. Tan guapua. Tan guapua zeta. Bigote txuraz eta. Enoia se besaten se zuen lagune da, baina me cago en Dios. Borraz bigote txuazen gutzu gauza bat zuzuri. Eta mesedez eta favorez Laixinger gure lehiaketan gauz, gure erramentatik iesing abiz. Nik etxera joti gurot, así que mesedez. Nik ez. Hau izin da, aste honetako erronka. Hori da, Ander, ez? Gure badabe jakiten badabe gure eskutuko abeslari eta gure badabe biziok eskeniko sagardau botillas beteriko kutsi irabazi. Epa. Piatzen, mesedez. Zela ez marrido, botillas beteriko kutsi irabazi. Kutxas beteriko botella sagardo bizio bat. Bi boleto. Eskutxe bi boleto. Ez irabazi gure bozue. Boleto bi. Zuen erantzune bota alba da WhatsApp 654 makire. Hori da, alba da audizio bitartez eskertzen dugu hemen. Berotasune gure laixia erratio honetan. Eta kantetan badabel. Baina, bueno, bestela be, sari sozialak be badekuz, Twitterra, Instagrama, Facebooka, WordPressa be badeku gure webgunia, así que bueno, erantzun eta irasienkie boleto bate hobi, ez? Eta hi, altzalei barri animeten jakun, Bai, falta moten. Esango txet. Aspaldi batetik ez dugu entzun, bera? Bueno, eta aukerak ez dugu zemon gaztenetarako. Nik etxera joti gurot, ez que... Emongo dugu, baina Instagram bidez, Instagram bidez. Gau, zuzenien, ez dozkuleko denbora ekomoten, no por otra cosa. Gente presa eta gero ya sarietaren igual. Claro, jende jumbi da ya, faltzen. Botakuz gure lagokerak, botakuz sari sozialetatik, gure badeko WhatsApp talde bat, gure osu bertaratu bueno, galdegin gure WhatsApp zemakire, 654 botakuz pistak, azbatzen badozu ezinan gure abeslari diskutu, bueno, irabazi zenkie biziko eskiniriko sagardau botillas beteriko kutxa bat, eta beste barik, ez? Ander, pistari badau? Bai, bota. Gure saion zierrezta entzun zozer,
Bai, nik ustot... Beragandik sortu edo... Beitu, Cristina Mardarase kantau dau. Ba, urretik nik ustot... Bera kantau niko zeu... Gaur gainera... 3, 4, 5, 6... Gaur usteot emakumezko bi bakarrekarri gauzela apenas irrationetara, ez? Ostia, ya pistolar, Bueno, emakumezko bi ekarri gauz, Cristina está... Cuidaos, ez? Igual me hinchao, ez? Pista hori argi egon zan, ez? Osa, bakarrik hau dizu entzunda...